Eta medikuek zer esan dizute? Ba, medikoak esan didate giltxurrone funtzionatzeri utzi diotela eta laster makinara konektatu beharko naute. Itxarote zerrenda oso luzea da eta ez dakit inoiz lortuko dudan giltxurrun bat. Badakizu biak estropeatu zaizkidala. Bueno, zuela zagi egon, seguro familiakoekin kompatibilidade handia edukiko duzuela. Eta haiek ziur prez egongo direla zu laguntzeko. Bai, denak zeuden prez, baina testak egin dituzte eta nese bez. Ezin ezkoa da, zarak eta leirek egin dituzte, baina negatibo eman du. Asi que mirari baten zain geratu beharko naz. Baina, bueno, favore bat eskatu behar dizut. Zuke zenuke test hori nire gatik egingo, ezta? Bueno, bai, bale. Iñaki, zer modu zebakuntza? Ondo, zi horretan egon nasa hor kinofanon, baina jazta, ja, giltxurri berria egin. Eta noiz eman dizute alta, ba? Galgo izan. Jo, ondo ikuste jatzu orduan. Bai, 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 gustora. Beti auk izan da kuriosidadia, giltxurruna eta zuek badakizua zeinena da? Bueno, berez ezin da esan, baina, bai, hau da, zuk izan ezo ez, eh? Hau da Michael Phelpsena. Paz, Zerinoso? Bai, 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 Afrikoa aztenuk ez eman aksidente bat kotxan, pizan. Jo, orduan makina bat izango zara baina, eh? Jo, igeriten hasiko nahi, segun. Makina bat. Ba, ba, noi, herrika bakin behitxuta, bale? Venga, agor. Ui, hombre, Iñaki, ondo ikusten zaitut? Bai, ospitaletik nato orain, giltxurrun berre jarri jate. Jo, ba, azkar, ez? Giltzurron hona izango zen, hain azkar rekuperatzeko. Bueno, bada, bada. Ba, ezin dut zut ezan, bueno, venga, ba, esango zut. Giltzurron abak izan da